Ongi etorri Berria Telebistara beste elkarrizketa digital batekin gatoz, txirrindularitzara joko dugu gaur, eta gurekin dugu Eider Merino, Movistar taldeko txirrindularia, azken urteetan UCI World Tourren goi mailan dabilena, eta arekin argituko dugu, nola igaro duen konfinamendua, eta bere beste hainbat kontu. Arratsaldeon, Eider. Arratsaldeon. Bueno, Aider, hasteko pentsatzen dut gogoa izango zenutela behingoz ja konfinamenduarekin amaitzeko, nola eraman duzuzuk? Bueno, hasieran broma bat zirudien, bi egun edo etxea, pika rodillo, eta bueno, amaituko da, baina gero ikusi dugu benetan gauza larri bat izan dela, eta bueno, pentsaera aldatu, eta hori jakinda lasterketak edo bertan bera geldituko dela edo gutxi izango direla, ba pizka rodilloa egiteko egunak esan luzeak izateko eta pizkat forma mantentzeko, baina alik eta lasaien. Hori da, Aider, ematen du UCIk gizonezkoen egutegiari martxa edo forma ematen ari zaiola, erabakitzen ari dela data batzuk. Zuen kasuan ez dakizue ezer, hortan ere nabarmentzen da edo ikusten da gizonezkoen eta emakumeen txirrindularitzaren arteko aldea, ez da, Aider? Bai, beti lehenengoa mutilena izango da, eta gero denbora badau neskena, ez? Baina, bueno, espero da maiatza amabosta baino lehen zeo zer gehiago jakitea egutegiagatik, baina orain dino hor gaude. Bakarrik ailegatzen diren albisteak dira bertan behera gelditzen diren lasterketak. Eta horrela nola prestatzen da txirrindulari bat, helbururi gabe, lasterketari gabe, zaila izango da, ez da? Uste dut kirolari guztiak gaudela berdin, ikusten dugu ez dugula elmuga fijo bat, hori oso zaila da, ez? Azkenean zu jartzen duzu zure helburua eta horretarako lan egiten duzu. Horrezagatik hilabete eta piko hau etxean, ba, motivazioa aurkitzea oso zaila izan da, baina benetan momentu hauetan nabaritzen duzu, benetan maiten duzu kirolau, eta naiz eta lau parenten artean egon eharren bakarrik ilusioa orain aire zabalera irtetzea da, eta berriro gauzak dauden moduan egotea, eta gero ikusiko dugu nola geratzen den guztia. Eta zure kasuan, Aider, zein ziren zure asmoak denboraldi honetan, eta ezakit Movistarrek zure taldeak zeozer argitu dizun, ba, etor daitekenaren inguruan, ez? Zure egutegi posiblearen inguruan. Bueno, gure taldearekin ez dugu arazorik, ahalik eta lasterren haiek dakiten zeozer, guri esaten digute, beraz hori haiek dakite egutak igun berdina. Dugun esperoa da dauden lasterketak gizonezkoen ekin batera, adibidez Ardenas eta horrelako lasterketak dutela neskak eta mutilena edizio berbera, horiek agian dira esportzururik gutxienekotarikoekin aurrera irtengo direnak, baina beste guztiak uste dut bertan bera geldituko dira. Hor dago emakumezkoen giroa ez dauka zer ikusirik mutilen giroarekin, beraz ez dakigu ezer, haiek ere ez dakite ezer, ez, hau egoera hau berria da guztien txat, dauden pertsona guztiak, hau inoiz ez da gertatu, orduan ez dakite zer egin, eta ez dakigu orain, ze ere pentsatzen dugu ere kontzentrazio bat egitea taldearekin, baina hotelak irekitzen ezin dugu ere ez da kontzentrazio bat egin, orduan ikusiko dugu ea pizkanaka denbora gutxienean alik eta egoera normalera bihurtzea dena. Beste arrazoi batzuengatik emakumeen bira bertan bera geratu zen, orain jakindak Donostiako klasikoa ere bertan bera, aukera gutxi izango dituzu, ez da, Aider, etxe ondoan korritzeko eta zaleen babesa izateko, pena hori, ez? Bai, agian esan da nire egutegia ja normalez txikia da, zen nire karakteristika direla eta ba igoera luzeak eta hori egon behar dira ni juteko, adibidez hasierako denboraldia klasikak eta horien nik ez ditute parte hartzen,
Eta hori, egutegia oso motz geldetzen zait, baina horren ondoren ez da motza gertatzen, eske ez dago egutegirik, eta egia esan da, hain egutegi motza, eta ez badute kirolariko purua handitzen edo zeo zer, ezin dugu taldea, burka direz, mutilak dekote lasterketa gehiago eta banandu daitezke, baina guk bakarrik lasterketa bat badugu astero, taldea bakarrik bost joan alba dira ba, geratuko gara lasterketari gabe. Eta kasu honetan Eider, zuk nola uste duzu eragingo diola guzti honek emakumeen txirrindularitzari? Berez egoera zailan dago, lasterketak egia da pixkanak agora doa zela, baina babesleak eta lortzea zaila da. Nola uste duzu eragingo diola? Ba, uste dut hau ez duela onik egingo, ez neskena, ez mutiena, didez, orain dela gutxi irten zen Bigla, Katusa taldea, bertan bera gelditu daitekeela, ze bere bi esponsor nagusiak, ba, honen krisien ondoren, ez dakitea posible izango duten urrengo urtean aurrera ateratzea, ez? Hori izan da, lehenengo notizia, baina badakigu talde asko egongo direla berdin, ze honen ondorioz datorren krisia ez da erraza izango aurrera irtetzea. Beraz, emakumeen mundua ja diru gutxiago duela eta honen ondorioz orain pizkate pausoak aurrera egiten ari garela, ba igual estankatzen da pizka bat, baina beno, jarraituko dugu lanean hori ez gertatzeko eta alik eta oberen ere hitz egiten da aurrera jungo diren gizonen karrerak egitea emakumezkoen lasterketa bat aldi berean. Baina hori ere da eskatzen duguna, ez dakigu lortuko dugun edo ez. Eta zuen kasuan daukazuen babeslea kontuotan hartuta eta gizonezkoen talde bat ere badela kontutan, hori babesa handiagoa da zuentzat, Eider, alde horretatik zuen taldean lasaiago zaudete? Bai, alde horretatik nik oso erraza daukaz, Movistar momentu guztian dago gure zain, eta ere txarra da izatea, baina mutilen taldea izatean, ba, alik eta errazagoa da aurrera etetxea, del momentu guztietan esan digute ez dagoela arazorik izango, eta guk saiatzea alik eta oberen entrenau eta deskantzau, ze beste guztia ondo dagoela eta ez preokupatzea beste gauzaz. Eta Eider, zuretzako zer suposatu du, bueno, ba, Lointek utzi zenuen, Movistarrekin fitxatu zenuen, UCI World Tour mailan ba, aukera gehiago izateko, txirrindularitzaren zure ibilbidean, ze suposatu du aldaketa horrek eta zertan hobetu duzu, zertan aldatu? Bueno, ba, nik uste urtero ba, pizkate hobetzen joan naiz, pasaren urtean igual pizkate ez nun egin nahi nukeen saltoa eman, baina bueno, bertan mantendu nuen nire nivela, eta aurten ba, nire uste orain pentsatzen izango da urte galdu bat, ez? Bueno, guztien txat izango da urte galdua, no? Baina orain progresin hori ikusita, ba, espero dugu asko ez galtzea denboraldi honekan etxean, eta bueno, uste dut motivazioa gero orain lehen baino handiagoa da, zen eta guztiok nahia entrenatzeko eta kalera irtetzea, hori ezin da konparatu beste urteekin geneukanarekin, ez? Beraz, espero dugu motivazio hori izatea importanteagoa egoera fisikoa baino. Eta egoera honetan eta lasterketa gutxiagorekin Eider, nola duzu asmoa gorako bide edo progresio horri eusteko? Bueno, ba, zaila izango da, baina hori egoera berri bat izango da, nik uste dut orain egin behar dana da, hilabete honetan errodilloarekin ezin izan dugu asko gaztauz, orain txe bertan, igual, ez dugu lasterketarik edo hiru hilabete geratzen dira lasterketa bat izateko, beraz orain izango da nola hasiera bat abenduan geunden moduan, baina gero, karo, abenduan egotea, baina gero ez dakigu benetan zenbat lasterketa izango dugu, beraz
pentsatu behar dugu dauden lasterketak alba daude alik eta oberen egitea, eta saiatzea ba, urte hau ba, ez dakit nola kontuan hartu urte arraro hau. Eta zure zaugarri fisikoak kontutan hartuta, sasoia errazago har dezakezula uste duzu? Ba, esken nik esan dizudan moduan nire egutegia oso txikia da. Eta oraintxe bertan bera galdetzen badira lasterketak, ba, egutegia mutxagoa izango da. Eta lasterketak ezin duzu zure egoera hobetu. Baina oraintxe nire egoera guztiak dekote. Orduan, entrenamendua orain izan behar da pentsatzen hobetzea ja pasaden urrengo urtean 2021an alik eta hoberen egotea. Ze urte hau ja ezin da. A ber, geratzen da, nik uste dut ja mundiala eta fetxa nagusiak espero dugu bertan beraz gelditzea, baina horrelakoa gertatzen bada ja ezin duzu helmuga bat jarri. Baina ere kontuan izan behar da olimpiadak urren urtean direla ere, eta hori beste motivazio bat izan daiteke. Hortzaituztegu, zu, Ane Sant Esteban, Lourdes Oiarbide, egoera honek atzeko nola eragingo dien pentsatu zu behider? Beno, ba, gazteen txat, pos ere haiek, azkenean zu nagusia zarenean beti izaten duzu, ba, ni junior nintzenean, ba, ze denboraldia, ez dakiz, orain badaude gazte asko denboraldi hori galduko dutela, ez? Eta orain nagusiagoa zarenean, ba, bezatze duzu, oie, urte hori galtzea ez da oso positiboa, baina, bueno, orain pentsa dezaketuena da, pues, egoera hau bizitzea, ba, orain oso gogorra da, baina gian urte batzuk urrenago, hobeto izango da. Orain arte gazteagoak diren neskak estudioekin eta hori dena nahaztea, ba, igual batzuentzat oso estresa handia sortu daiteke eta ziklismoa utzi beharrezkoa, eta horrela bizitzean aukera hori ez dute izan eta orain ziklismoan nahi handiagoekin har dezakete, eta agian hobeto da haientzat. Horrela ikusia, beti alde positiboa ikusi behar da. Mila esker gurekin egoteagatik, eta ea laister errepidetan ikusten zaituztegun, eta berriro ere zuk zure progresio horri heldu aldiozu nahi der. Mila esker. Mila esker zuei deitzagatik.